Inongi etorri. Eskerrik asko. Pedro Lemebelen Hablo por mi diferencia hiltzatuta geratu zitzaizun, zer dela eta? Poema hori irakurri nun momentu batean, nire militantzia bai zegoena oso gurutzatuta beste faktore edo ardatze batzuengatik, eta hor feminismoaren, lehenengo feminismo hola deituta, gero igual jungo gara komplejizatzen igual ideia hori, baina feminismoaren baitan sortzen ari zitzaizkigun bestelako galdera eta kritika batzuk hasi zian resonatzen igual nire buruan. Aldi berean, feminismoa ulertzeko modu bat, nun emakume eta gizonetatik ateratzen ziren kategoria batzuk oraindik ez zeuden horren presente, ez, militantziaren gurutzak eta hoietan, hau ez kritika bezala baizik eta momentu kontestual eta situatu bat Euskal Herrian, ez, nun mugimendu konkretu batzuetan feminismoa sartzen den, baina momentuan horrela ematen ari zen eztabaida hori. Eta izan zen, bai ikustea nire burua feministatzen, baina aldi berean feminismoaren baitan ere resonatzen ari ziren gauza batzuk eta gizon eta emakumeetatik ateratzeko praktika guzti horiek oraindik horren presenteak ez zaudenean modu esplizituan, edo behintzat literalean. Ikustea batean poema hori non hitz egiten duen travestismo batetaz, baina travestismo bat ez gainera ulertuta edo ez garatuta behintzat berriz ere oso marko edo teorizazio denso batzuetan, baizik eta travestismo modu askeagoan, performatikoagoan, izan zen niretzat klabea, egia da justo igual nila hasian nintzela gauza horietaz pentsatzen, baina berriz ere genealogia batetik, estatuari, Espainiako estatuari zegozkion referentzia batzuetatik, La Veneno, edo gero ondoren Vestidas de Azul seria egin zuten, baina bat zegone dokumental bat aurretik, edo Alana Porteroren La mala costumbren ere agertzen diren, sexu langile, travesti, como ideario guzti hori, nekan barneratzen, ez horren beste teorizatzen, baizik eta ikusten oso interesgarria da zitzaidala neri, eta gero gainera Lemebelen poemari nun kasi egiten duen apostu performatiko bat ez irudikatzeko marika gizonak bezala, eta berriz diotez modu esplizituan, eta gero gainera nola egiten duen hor kritika oso handi bat ezkerreko mugimendu eta ezkerreko proposamen historiko hoiei eta exigitu gure gorputzen erradikalidadea, exigitu presente eta protagonista gerala eta ez gatozela ezer eskatzera, baizik eta gure aldarriak propio gureak diren heinean ja aldarriak direla aipatu alizatea. Niretzatea klabea izan zen, gero ondonerera teorizatu izan ditugun edo ditudan beste goza batzuetatik, eta polita izan zen, porque iritsi zen izan gabe zerbait hola manifesto denso eta artikulatu bat, guk teoria irakurtzen dugun hortatik, akademizista hortatik, Orduan, klabe eta poema bat zen enean, batean emozionalidadeak ematen dio epika bat gainera, zergatik hiltzatu zen. Así que horregatik hablo por mi diferencia. Aldi berean, Hablo por mi diferencia, oraintxe izan pentsatzen manifiesto deitzen da, edo parentesi artean, orduan bada guztiz bestelako, bera gainera ekitaldi politiko baten irakurri zuena, orduan hori ere biltzen du, ez? Beste era bateko manifestu bat ere bada. Mi hombría es aceptarme diferente, ser cobarde es mucho más duro. Yo no pongo la otra mejilla, pongo el culo, compañero. Y esa es mi venganza. Bai, eta gorputza jartzeko modua bera politikoa den hori batzutan, oso modu pedantean esaten deguna, edo batzutan termino oso konkretu batzuetan, ikustea berak modu situatuagoan eta genealogia batetik esaten duela, super polita da, gero gainera horren
dauka Las Yeguas del Apocalipsis, hola bere kolektibo konpainia performatiko hori ere, pues, adibide bat da, gorputza jartzearen adibide hori, erradikalidadearen adibide bat, militantzia politiko baten adibide bat, nun ez den bakarrik zertan ideia, eta gero igual garatuko dugu hori, baizik eta beste praktika radikal asko disidentzia oso gordin batetik. Entonces nos conseguimos un caballo que era yegua, ¿no? Y es muy loco porque la yegua se llamaba Parecía. Parecía, así se llamaba, Parecía. Bueno, agian ja pixka bat erantzun didazu, baina bazpadea galdetuko dizut esplizituki Lemebelek hiltzatuta utzi dizkizun bizpahiru gauza edo aipatu behar bazen ditu orain esan dituzunez aparte beste baten bat aipatuko zenuke? Bai, aipatuko nuke justo Lemebelen Las Yeguas del Apocalipsis aipatu dudana, Urrezko behorra da azken epeko abesti bat. Arenarrak dirutruk masturbatzen ditu, gizaseme jaiotzeko gelduta aukera, irribarre ateratzen zaio mendekuz, gabonetako maiak dinamitatzean. Izan zen inspirazioa behintzat, bai izena gatik, Urrezko behorra eta Las Yeguas del Apocalipsis hor bat zegoen zerbait oso polita, eta gero gainera justaren etorneko etxean elkarrizketa bat entzuten berea grabatu zioten bera hil aurretik, eta orduan esaten du Las Yeguas del Apocalipsisen azken olako performance bat izan zela bere kontestu bere etxe ondoko, auzo ondoko kale baten ematen zena eta deitzen dio el travestismo prostibular eta el travestismo proletario. Eta zien sexulana egiten zuten travestiak kale horretan, ez? Gainera gelitzen den azken sexulana egiten zuten azken etxe hori. Eta orduan esaten du Las Yeguas del Apocalipsisen azken performanceetako bat zela iten pasarela hollywoodiense bat deitzen dio berari, porque garai hortan estetikak oso hollywoodienseak ez ziren, travesti hoiena oso ondo ikusten da adibidez Espainiako estatuan Vestidas de Azul seriean, ez? Zer zen hollywoodiense eta bedeten estetika guzti hori, ez? Eta orduan egiten dutela beraien omenez eta beraientzako eta beraien alde lehenengo kale horretan donde se daba el travestismo prostibular jartze dituztela izarrak kalean, simulatzen Hollywooden Paseo de la Fama hori, eta azken izarra jartzen dutenean, de repente gertatzen da pagoi bat Santiago guztian, eta horren ondoren egiten dutela simulazio performatiko bat dela última cena prostibulo horretan edo sexulan egiten den etxe horretan. Eta hori iruditu ditzaidan, maravilla bat, como estetika hori, eta Urrezko behorra eta Urrezko behorra da errepidean, pixkat estetika hori de Urrezko behor bat asfaltoan, errepidean, pixkat bat zen ideia ontatik Larru sintetiko eta izterdia ere bai ezartzen da kantuan, badauka onda hori pixka bat. Hori da, bai, larru sintetikoek besapean uzten dioten usaina gauean eta bizirik dagoela gogorazten dute hori ez bakarrik ulertzeko como travestismoa eta bizitza prekarizatuak bakarrik indarkeriatik disoziatuta egongo balira bezala, ez indarkeriatik disoziatuta, baizik eta indarkeriagatik bakarrik bizitza disoziatzen dutela indarkeriaren bueltan, ez? Eta binkulatzea bizirik dagoela gogorazten dute, dio letrak, ez, amorrua azaletik ulertu daitekela, edo ausartu ez direnek egiten diotela txistu da, bera atrebitzen delako, agentzia duelako, pozik egon daitekelako, bere bizitzare zoriontsuagoa izan daitekelako horregotegatik eta bizirik dago eta amorrua du, ez? Pixkat agentzia hori emateko, bestela ematen du indarkeria dagoela bakarrik beti bizitza prekarizatu eta travesti eta puten bizitzetan, eta hori baina gehiago ere asko, badira, hori baina askoz gehiago, eta ez bakarrik
askoz gehiago ikuspegi politiko batetik ekarpen bat egiten diotelako, baizik eta batzutan gure bitzetak ere delako interesgarriagoak, divertigarriagoak, ez kezak inongo zalantzarik horrekin. Bai, erabat. Bueno, zuk aipatu duzu urrezko behorrarena eta iritsi zeanen ere bai nik egia esan referentzia hori ez nuan harrapatu, baina aipatu zen egunean Petrole Mebelen hau izan zala hiltzatuta geratu zitzaizuna, lotu nuan besteak beste aurten atraezun epe hortako azkenengo kantuarekin, zurea den arren, lotu nuan esan dizudan bezala hablo desde mi diferencia hortatik, baina baita ere tengo miedo torero eleberriko narratzaile, ez goratzen narratzailea da, ez? Bueno, protagonista izateaz aparte uste narratzailea dela, La loca del frente. Eta, bueno, hor niretzako agertzen da ez, ezkerreko mugimenduak eta sexu disidentzia. Eta, badakit ez dela, bueno, gai zabala dela, baina pixkat ea sakonduko zenuken horretan, ez? Zurea den arren kantu hori fit Lemebel edo. Hipoi bina gure masaien ertzeetan, jo egin gaituzte egun ta gauetan, barrak entzun dira leio kaleetan, baina zuekin nahi dut. Oso ondo supergadera interesgarria, gainera beti erantzuten dudanean ezkerreko mugimenduen inguruko erakurketaren inguruan, beti agertzen dira gero hortxe tuit ezberdinak edo kaina emateko saiakera ezberdinak, espazio ezberdinetatik, baina, pues, karo baitz, ze ondo galdera. Bai, gainera, eske, leheno gainera ginen komentatzen, tengo miedo toreron, Karo, kontatzen du gainera historia, halako romantze edo erotika bat flotatzen dagoen, bueno, narratiba bat da, ba hori, La loca del frente dela travesti bat, ez dakit travesti hitza erabiltzen den liburuan, baina, bueno, ulertzeko travestia nun gainera hitz egiten duen, ez, denbora guztian batzutan maskulinoan, femeninoan, batzutan, ez dakizu, denbora guztian gorputzaren erreferentzialitatea den, transulerkera oso esenzialista batetik edo ez, hori gustatzen zait asko, hausten duelako narratibak transulerkera esenzialistak eta denbora guztian benetan ikusten duzu gorputz horren disidentzia, sexu eta genero praktikan. Eta arun dira, pues hori, travesti bat, eta gero, pues, kasu hortan diktaduran Pinocheten kontra borrokatzen ari den militante batena, ez? Gaztea, kasu hontan, militante hori, eta La loca del frente, ba, helduagoa, zarragoa, ostet gainera aipatzen dula, denbora bat irakurri nuela, baina que tiene 4 pelos, eta como olako zerbait aipatzen da, eta gainera ezkerreko mugimendu ekin lotuta galdera hori. Nire ustez, liburuan agertzen da, edo behintzat uzten du, ematen du lertzera ideia bat oso polita, dela nola askotan desbinkulatu izan diren gorputza eta burua, ideia eta gorputza, eta eman zaion bati perspektiba edo teatralidade radikalago bat, eta besteari ez. Eta kasu horretan berriz ere ideia jartzen duena, Tengo miedo torero, bada militante hori radikalidadea intuitzen zaiona eta gainera aitortzen zaiona ideia konkretu batzuengatik, eta ez zaio ematen radikalidadearen potentzialitatea gorputzetik, kasu honetan La loca del frentek jartzen duen guzti horretatik. Eta arun, hausten du dikotomia hori ideia gorputza ez, berriz ere kulturala, materiala, pixkate, horren eztabaidarekin, eta ikustea radikalidadearen pertzepzioak izan daitezkeela oso ezberdinak eta binkulatzea gorputza ere bai guzti horri, ba, eske maravilloso, eta gero batean agertzen denean alako romantze bat, gainera ez dakizuna ondo azkenean romantzearen edo ez, instrumentalizazio baten edo ez, spoilerrik egin gabe, sartzen da disira zirkuitoak, jende disidentziaren disira zirkuitoak, pertzepzio bat inoiz maitatuak izango ez genararena, bai din eta ez den gure epika edo, bueno, jozuek ze ondo mundu hausten ari zeratela hortik, baina ez inoiz maitatuak izateko akzesotik edo, bai, asko gustatu ditzaidan, liburu hori Katalineko medatu zian, eta uste eta beharra biltzen dituela gauza pila bat. Te voy a leer esta parte que dice así, No era eso, dijo Carlos tomándola de la cintura, ayudándola a subir el resto de la escalera. Sería peligroso que tú manejaras más información.
¿Y por qué? ¿No estamos metidos los dos en lo mismo? Seguro, afirmó Carlos, y a ella le encantó compartir ese los dos, ese nosotros, que él reafirmaba como peligrosa complicidad. ¿Quieres que te cuente algo de lo que te puedo contar? Porque es injusto que habiéndonos ayudado sepas tan poco. Mira, siéntate, conversemos. Yo no me llamo Carlos. Ya lo sé, dijo ella, sacando el carnet de identidad que había guardado días atrás. ¿Dónde lo encontraste? Estaba súper urgido. No te preocupes, lo encontré debajo de ese asiento y ni siquiera he mirado el nombre. ¿Quieres mirarlo ahora? ¿O quieres que yo te lo diga? Aunque yo prefiero por seguridad que me conozcas por Carlos, que es mi chapa. ¿Y qué es eso de chapa? Algo así como un apodo, un seudónimo. Cuando yo hacía show travesti usaba seudónimo. Nombre de fantasía, le dicen los colas. ¿Y cuál era tu nombre de travesti? ¿Y por qué te lo voy a decir si tú no me dices el tuyo?